Gracias. Ondo, ontsaro bat danai. Euranain jabe. Eskerrik asko. Baina ondio nesta batxu. Lortuko zela. Gaur, ondarru. Baraz ondio batzu, zatitxu batzu. Eta gehi... Martela. Osatzeko, hogeita zazpi bertuna, falta askuz. Hogeita zazpi bertuna. Eta jakoaz, milea txikimendu lortzea. Biba zua. Bueno. Ordu bixak eta pasakaile txikiziazteko aukeri. Bien! Aldoi bat lehenengo jarrikora aurrein, eta beste bat jarrikora atzin. Nahi zuen, dano, goize, behatu zelan gondo, eren zu gixango baletxak emorun. Ene... Edertu baten, eon, txomin, eon, erraldoi bat aurrein ipini arte. Erraldoi peaziriz mobiuten, eon bixka txomin, erraldoi emomorago hasi erite. Zeo beto horretako. Eta batean.